estáis, ¡Hola! Pero ese campeón también me imagino que es campeón. Se me ocurre ahora hacer el perito a niño. Itotxetan lehenbiziko saria, Ibai Ezpeoldea. Bueno, lehenbiziko saria ardietan. Trofeoa, diru urteni. Behin Suizoetan. Zaldietan, lehenbiziko saria. Eta sari banatzaile, Javier Arrondorentzat, etxe behorretan lehenbiziko saria. Zegama asko estimatzen dut niretako. San Martin azoka honetan. San Martin bezperako San Martin azokan. Txaloba. Galarretako azkarra. Zabaleta elkarte kooperatiboarentzat. 2012ko Aizkorri eta Urbiako hartzainen arteko 14. gazta lehiaketaren irabazlea.